Literaturak hizkuntza propioa garatzeko tresna bezala, hitzak sortzeko askatasuna ematen du. Haiekin jolasteko, hizkuntzaren ñabarduretan sakontzeko, edo esanahiak zehazteko. Eta hala bereizi ditu Jon Benito idazle zarauztarrak, Niaren eta Guaren zubiaren geruzak, Lagun minak bere azken liburu honetan. Jon, 3. liburua. Bai? Ezberdina. Bai, jende batek esaten du bigarren liburua dela rebalidakoa, ez? Eta hirugarrena, bueno, ez dakite uste badala aldaketa baten liburu bat. Zelan deskribatuko dugu, narrazio liburu bat, baina ibilbide bat egiten da liburuan zierbe bai, formaldetik ezberdina, gauza askori buruzkoe, ez da erreza, Zer gordetzen duen Lagun minak honek azaltzie? Bai, eta irutze zaite esaten esunaren hildotik badala definitzen erraza ez den liburu bat, baina gero aldi berean badaukana izaera global bat, ez? Eta gustatu zaite jendeak esan didanean, sentipena eduki dute novela bat irakurri doala, eta justu ez dena da novela bat, ez? Baina badago espresabide diferenteekin egindako testuak daude, baina aldi berean badauka osotasun bat, nik uste. Ari bat, ikuspegi bat, bai. Leku bat oso ondo datorkigu, bai, zarautzen gauz oso ondo datorkigu, leku bat. Bai, berariaz gaude hemen, da hor dago liburuan desentetan aipatzen den Azken Portu auzoa, eta bueno, nahi nuen elkarrizketa egin, lekuak ere zentzua izango zuen espazio batean. Jon, idazlea bakarra eta idazten, bai? Baina lagunez inguratuta, Lagun minak bada? Lagunei, liburu horrela azten dabe bai, eskerrak emoten? Bai. Bueno, badago, esango hausnarketa bat, ez dut garatzen, baina lotzen da literatura edo idazletza oso bakarkako sormenlan bat bezala, eta ez dut hori horrela denik uste. Irudikatzen dugu beti idazle bat dagoela bakarrik bere zera egite, baina liburu bat egiterako orduan jende askok laguntzen gaitu, bai irakurketak egiten, zein ekarpenak egiten, zein landuko ditugun gaiez hausnartzen eta autokritikak, auzokritikak egiten, eta, zentzu hortan, lagunen garrantzia importante izan da liburuaren idazketan, eta berri idazketetan batez ere, baina, nik uste, liburuak ere hitz egiten du bestearekin dauzkagun harremanez, eta hoien zailtasunez, eta sortzen zaizkigun, bitarte hortan sortzen zaizkigun konfliktoez, eta, gure garaian nola, gero eta zailagoa zaigun guak eraikitzea, izan bikoak, bostekoak, zein zentzu kolektibo zabalagoa dutenak, eta, uste, liburuak horri, tituluak erreferentzi zuzena egiten diola horri. Auzo honetan, ezta? Bai, auzo honetan. Nor dator? Lagun minetako bat? Bai, Gotzon Garizabal etorriko da gero, bisita egingo digu, eta Gotzonek lagundu dit liburuan zehar, irudizko tonu bat ematen, eta, berarekin lan egiteko sortea izan dut bizitza profesionalean, eta bazan pertsona bat testuetan esaten diren hainbat gauza irudietara eramateko egingo duena. Eta lan uste artistiko eta sormen lan oso polit bat egin zula, eta gero berak azalduko digu nola heldu zen azken emaitza honetara. Ile Ariozka, artega aitortuko duzu. Zeinen zaila besteren askatasuna onartzea, norberaren nahien norantzko berean ez doanean. Jon, institutoko hementxe gauz, jolasleku honetan. Bai, instituto honetan, uste txertatu zitzaigula literaturarekiko pasioa, niri eta nire belaunaldiko beste batzuei, irakasle bat zegoen, Iñaki Azkune izena zuen, eta, berak pasioa handiz helarazten zigun euskal literaturako hainbat egileren testuak eta baita irakurtzen ikasi ere, ez letras letra, baizik eta, literaturak dauzkan
eskaintzen dituen espresio gaitasun ezberdinei buruzko gure irakurketa gaitasuna zabaldu zuen, da, uste justizia kontu bat ere bazela ona itzultzea elkarrizketa egitera. Itzultzen zara nien, nolako lekutara, dan hori gertatuko zaigu gainera, ikusten zu zeure burue, orduko zeure burue, klaro, bagara hori, baina eskara hori. Eta apurtxu bet badau horretatik liburuen bebai, denpori aurrera due, gauzak aldatzen du ez, eta hori guztia nolabait zure kasuen kontatu, gure kasuen irakurle moduen, jasotzeko, hausnartzeko. Ustete narrazio ezberdinetako protagonistek badaukatela sentipen hori, ez? Momentu batean itzultzen dira, duela 10 urteko edo duela 20 urteko gertakari batetara, eta berri interpretatu egiten dute orduan gertatu zena. Uste dut, askotan gertatzaigula pertsonei ere momentuan dauzkagun baliabideekin egiten digula aurrera gertatzen zaigunari, baina gero, edo gehiago dakigunean, edo beste gauza batzuk ikasten ditugunean, gertatu zitzaigunari buruzko berriz beste interpretazio batzuk egiten ditugu. Eta, leku honetara hemendik pasatzen naizenean, ze aspaldi ez naize ona sartu, egiten dut berri irakurrita oso kritiko bat orduan nintzen ari buruz, baina aldi berean badakite garai hartan oso bizirik sentitzen nintzen gaztetxo bat nintzela. Lagun minak, Jon Benitoren 15 kontu. Eta esan dugu lehen apurtxu bet, zezaila definitzen bebai, ez da definitu bihar dana bez, Baina, irakurleari eskatuko diozu alegin hori, esan duguna, datak kontatzen hasi, baina gure buruak ere horrela funtzionatzen du. Hemen nau, baina pentsatzen dut aurrekoen, atzekuen, bada horrelako nasketa bat, hasieratik amaierara bebai, estilo aldaketa bat, joku hori, jolas hori, guk ere irakurtzen ari garanien jarri behar ditugu zentzumen guztiak, irakurketa bakoitzeko aldatu egiten da gainera pertsepzioa bebai. Zema lan, Jon, hemen zein da helburu honena danana? Helburu argi bat etzeon, gehiago zan literatura ulertzea jolas bat bezala, eta hizkuntzak eskaintzen dituen espresatzeko potentzialidade guztia garatzearena, nire talentuak ematen zuen arte, eta beraz, zergatik moldatu behar genuen, da horrei egiten dio referentzia kontu hitzak, alegia, zergatik narrazio bat kontatu behar dut hasiera eta bukaera batekin, edo zergatik ez ditudan beste bide batzuk erabiliko, ez? Izan narratibidadearen barruan poemak sartzearena, edo forma ezberdineko narrazioak erabiltzearena, nun batzutan narrazioaren logikaren kontra joango den, edo paragrafoen bidez psikologizatuko ditugun personajeak eta ez horren beste gertatzen egiten ari denari garrantzia eman. Nahi nuen pixka bat literaturak eskaintzen dituen baliabideekin jolastu, probatu eta bere potentzialtasuna garatu. Eta uste dut, gaur egun inteligentzia artifizialak edozein motatako testuak egiteko erraztasunak ematen dituen neurrian, pertsonok saiatu behar dugula inteligentzia artifizialak erreplikatu ezin dituen testu batzuk idazte izango dela idazle askoren erronka aurrerantzean, eta horregatik testuak eduki behar zuen ahalegin bat beste norabaitera eramateko, ez? Eta, uste irakurleari eskatzen zaiola momentu batzuetan joku horren parte izatea. Literatura horretarako. Zeo zer eskaintzeko literatura, geure sasoia, geure momentu bitala, geure begiekin ulertzeko bebai, badauka asko horretatik, Jon? Nik uste neuri mugitzen hauen gauzetako bat badala inporta zaizkidan istorioak kontatzea, eta ez horren beste agian historia bat ondo kontatzea, baizik eta kontatzea esan dezagun pasio eta egia fondoan egia bat daukan, bihotz bat taupaka daukan historia batzu kontatzea, eta gero historio horiek ere kontatzea bere estilo batean. Azkenean esaten da egile bakoitzak bere estiloa dauka, baina igual estilo bat baino gehiago badauzkagu, eta estilo bakoitzak mesede egiten dio kontatu nahi diogun historio horri, eta hori neukan ideiatzat liburua idazterakoan. Esan du institutura etorri, eta ze askatasun momentu izaten dan hori bebai, literaturarekin bat egiten zu. Oso gaztetan
hasi zinelako zu idazten eta kaleratzen liburu bai. Baina liburu bat ator, handik denpora batera dator bigarrena, handik denpora batera dator hirugarren hau, 20 urtetan, 3 liburu, idatzi noiz, idatzi zergaitik? Uste dute liburu bakoitzak erantzun diola momentuko bulkada bati, eta konektatu duela momentu hortako sentipen, emozio, ez bakarrik pertsonal, baizik eta gizartean, nire inguruan gertatzen ziren zeuden kezka batzuekiko, ez? Eta plano personalean interpretatzea ditut 3 liburuak horren erantzun gixara. Eta uste dut, liburuek eduki behar dutela behar izan intimo eta personal bat, baina irakurleari ere nolabait esan nahi kolektiboago bat eskaini behar diola, eta hirurek erantzuten diote. Eta gero bestetik dago uste dut isiltasuna edo irakurtzea edo badela sorkuntzaren parte bat baita ere. Sorkuntza ez da bakarrik idaztea edo produzitzea, behar ditugu irakurtzeko denborak, apartatzeko literatur ingurunetatik edo kultur ingurunetatik aparte egoteko denbora batzuk, eta nire kasuan aparte egoteko edo isiltasun momentu horiek ere badia sorkuntza denbora bat. Surflaria eta Paradisua liburua gomendatu nahi dizuet. Idazlea Inigo Urdinaga, oriotar publizista da, eta liburu hau 2017an argitaratu zuten. Izenburuari erreparatzen badiogu, segituan konturatuko gara surfari buruz eta Paradisuaren bilaketari buruz dela. Orioko haurtzarotik abiatzen da, hango kontakizunekin, adibidez salbera batek nola heldu zion eta bar, eta gero olatu Paradisuaren bila joaten da antipodetaraino. Atalez atal, surfaren gainberaz, desarrollismoaz, saldukeriaz eta bar jarduten da. Eta tartekatzen du baita ere, saiatzen da surfaren historiaren berinterpretazio bat egiten. Bala pasarte bat, salberaren estena baino mingarriagoa egin zaidana. Hain zuzen ere, 1985ean, Orioko barra luzatzea pentsatu zuten, eta luzapen horri oriotar surflariak putomuro izena jarri zioten. Eta arrezkero, itxasadarrean irekitzen zen eskerura akabo betiko. Urdinagak Bernardo Atxagaren poema bat ekartzen du lerro artera, behin baino gehiagotan. Paradisurako jaioa gara, hala nola, txoriak airerako, edo kasu honetan egokiagoa izango litzatekena, paradisurako jaioa gara, hala nola, arrainak itxasorako. Hauxe ba, hausnarketa. Non dago paradisua? James Cook kapitaina Hawaira iritsi arteko lurralde hartan, amaren sabeleko likido amniotikoan, edo mundakako tututzar baten utxune betean, edo haurtzaroko hori baltzen paradisua. Ze denbora gitxian, gure begiekin sentitu dugulako eta ikusi dugulako, eta sentitzen dugu egunero, Gu, zeu ulertzen genuen gu, zeu ulertzen genuen ni, eta gaur egun, politikoki, ze testu ingurutan bizi izan garan, zer zan askatasuna, ez da? Guretako batentzat, pertsona euskaldun batentzat, bastante identifikatuta sentitzen naiz, zure begiekin neue bai, ez da? Zer dan orain, askatasuna, zer dan bikotea, zer dan orain, zer dan emakume izatie, zer dan gizon izatie, zamat aldatu dan? Non gauz, bidegurutze horretan, bidegurutzetik asko daukalako liburu epe bai? Bai, eta, ondo definitu ezu, jendeak esaten ziren, zertaz dijoa liburua, eta, liburua dijoa 3 kontzepturi buruz, eta bat da maitasunaz, beste bigarrena da askatasunaz, eta hirugarrena da beste plano batean idazketaz. Gero gertatzen ari zaigun, 3 definizio horien barruan gertatzen ari zaiguna da, ze esan nahi ematen diogun hitz bakoitzari horren baitan, ez? Eta bakoitzaren interpretazioak, hitz hori ematen dizkiogun interpretazioak ezberdinak baldira nola elkar gaitezke. Ez bagaude ados hitz zehatz batzuen definizioan. Eta horiek dakartzan ondorio eta konpromisoetan ez bagaude ados. Eta, badaukat kezka bat, zeren arabera antolatzen diren gaur egun guak, ze konpromisotara eramaten gaituzten da zer renuntzietara edo zer abandonatzera. Eta horietara hortarako pres gauden gu horiek mantentzearen izenean.
maitasunaz eta zer ulertzen dugun, askatasunaz zer ulertzen dugun, eta nola egiten duten talka askatasun individualek eta askatasun kolektiboek. Bueno, badauka, eta gero hirugarren kezka bat baneukan hori nola kontatu. Eta beraz, ez bagaudei ados hitzen definizioan, agian hitz berri batzuk asmatu behar ditugu, edo hitz jolasak egin behar ditugu, gertatzen zaizkigun, bizi ditugun, sentitzen ditugun gauza batzuk deskribatzerako orduan. Eta beraz, balio digute hitz zaharrek kontatu nahi dugun hori kontatzeko. Guk gure baitan ditugun korapiloak definitu ditzakegu aditza, subjektua, predikatua, punto, horrela kontatuz, edo beste formula batzuk behar ditugu gure egunerokoan dauzkagun korapilo, kezka, kontraesanak azaltzerako orduan. Korapiloz betetako esaldiak izango dira danak gainera. Esaten gabiltzena, berbak bilatu, berben esanahia, zein da berben esanahia, guretzat zein da maitasunaren esanahia, zein da askatasunaren horrelako berben esanahia, ez da? Baina batzutan ez da berbarik. Dezepzio hori hemen gordeta dauena, nostalgia hori gordeta dauena, denpori aurrera dulako maitasuna zoragarria zala uste genuen, baina denpori pasaten da? Uste genuen askatasuna ikaragarria zala eta lortu alzala, denpori pasaten da, dezepzio hori ikaste prozesu batana bizitzan bebai. Karo, non aurkitzen die berbak, hemen joku hori badagoelako bebai. Bai, eta gauza batzutan asmatu egin behar ditugu berbak, edo kuestionatu egin behar ditugu berbak, edo kritikatu egin behar ditugu berbak, eta behar ditugu baina mordo bat nabardurak jartzeko sentitzen genuen horri. Bueno, nik uste badagoela deskategorizatze bat, ez, eta hain segurutzat geneuzkan gauza batzuen zalantza jartze bat, eta personajeek ere uste eta atzera begiratzen dutenean jartzen dituztela zalantzan bere euren erabaki asko, eta bat gauza batzuetaz damutzen dira, eta beste erabaki batzuen ardurak hartzen dituzte, eta batzuek nahita akatsak egiten dituzte, personaje batzuk akatsak egiten dituzte, bizirik daudela sentitzeko, eta gustatzen zaidan gauzetako bat da erroretik ikasten dugu, eta badago puntu bat elkar ikasten garen urrengoa, edo harremana ulertzea ikasketa prozesu bat bezala, ez, birritan aipatzen da. Ez da ikusten garen urrengoan, baizik eta ikasten garen urrengoan. Eta bueno, badago ariketa hori egiten dute, esango nuke personajeak nahiz eta zirkustantzia diferenteetan egon egiten dutela ariketa hori. Gustatzen zait neuri bai, ariketa hori egitea. Bueno, karo, errealitatien zaila hau da, baina fikzinuen eta, bueno, apurtxu bete pentsatzen hasten gara nien, ezta? Erroretatik ikasi, aukera ezberdinak dauzelakon, baina ze amorru, aukera ezberdinak benetan dauzelako, da beti delako bat hartzen zuen bidie, eta beste danak, bada hor, asko hor bebai, hartzen ez duzun bide hori ere, zemat baldintzatzen zaitun? Bai, baina orain ditzen zaio FOMO uste dut, ez? Izua izateari galtzen ari zaren aukera horien, baina... Bikotarremanetan, esate baterako. Zelako bikotarremanak eta agertzen dien, ezta? Maitasun asko dagoelako, baina... Claro, zer egiten du nik hemen, ezta? Oraindik. Bai, edo, bueno, adibidez personaje bat itzultzen da, izan zite, bere aurreko bikotearekin izan zezakeen ume hartara, ez? Eta, bueno, nolabait da hartu ezenuen bide bat zeharkatu bazenu zer, what if, deitze jote inglesez, ez? Ze pasauko zen orduko hartan aurrera jarraitu izan banu? Bueno, guztiz literaturak eskaintzen dizkigula bizi ez ditugun bizitza batzuk bizitzeko aukera bat, irudikatzekoa nolabait oso ondorio gutxirekin. Bizitzan badakigu hartzen ditugunen erabakiek ondorioak dituztela, eta literatura laguntzea digu imaginatzen eduki ez dugun bizitza hori nolakoa izango litzateken. Edo erakusten, mamu horiek badaudela. Bai, noski. Naiz eta, ebitu, gainera ipuin horrekin edo narrazio horrekin, gaindituta daukagun gauze bat, baina ustez, baina edozein momentutan agertu aldana. Gero eta konplexu hau edadana? Jon, mundu konplexu baten bizi gara, zelan natara, ondorioak onena danana?
Bueno, esango nuke beti izan dela mundua konplexua. Esango nuke orain aukera gehiago ditugula eta aukera gehiegizko aukera horrek edo aukera gehiago izateak eramaten gaituela askotan askatasun paralizatzaile batetara, ez? Aukera asko ematen dizkigu eta nolabait gure erabakien arduradun eginarazten gaitu horrek eta horrek gero kulparen garapena eta gertatzen dena da. Eta hori da personaje askok daukaten zera bat, ez dagoela erantzun kategoriko bat, ez? Eta bizi garela baina askorekin. Ez baina bai, eta bai baina ez askoren artean bizi garela, eta horrek sortzen dizkigula nolabait, inseguridade asko, beldur asko, eta zer esanik ez, damu asko. Ze aukera asko dauzkagun egin, aukera asko pastertzen ditugu gure eguneroko bizitzan, da gero gotifoiek edo esaten genunak ez beste bideura hartu izan banu, une oro daukagu hemen mamutxo bat bezala, are gehiago hartu genuen erabakiaren inguruko zalantzak edo damuak agertzen zaizkigune. Askatasuna bada klabetako bat, liburuen askatasunaren ulermen saiatzen hori eta askatasuna sentitu taldugun neurrian etori guztia. Ikasi beharko genuke, gure askatasuna, bestien askatasuna apurtzen dan momentuen amaitzen dela be bai. Ez dakat erantzun argirik horrekin, eta... Neukez, eta asko dau liburuen horreri buruz. Eta jende askorekin hitz egin dute, eta liburuaren eskerretan agertzen diren pertsona batzuekin hitz egin dut. Ez igual termino literarioetan, baizik eta gero gertatzen zaigulako ulertzen dugu arrazionalki edo teorian horrek zer suposatzen duen, baina iruditzen zaigu gure bizitza, baina hori praktikara, gure eguneroko praktikara ekartzen dugunean, gure askatasun eremuak ere zabaltzen dira. Eta hor badau besteri egiten dion min eremu batzuk badaude gure askatasun eremuak zabaltzeko ariketa hortan. Berdin du guraso seme alaba harremanean, zein bizitzako beste esparru batzuetan, eta... Bikote, politika, soziala, lanean, bai. Eta orduan, neuk badauzkate zalantza asko eta oso erantzun argi oso gutxi gai horren inguruan, baina, horre narratiban planteatu ditzakete zalantza batzuk, ez da noraino gauden prest gure askatasunaren izenean gure ondoko min egiteko, are maite dugun jendeari min egiteko ere, gure askatasunaren izenean, hori askatasuna ote den, ni libreago sentitzen naizen beste pertsona batin min egiten didanean, noraino nire askatasunak gaitzen nauen beste norbaiti min egiteko, edo bere askatasun individualaren eremua zeharkatzeko. Neuk ere ez dauzkate erantzun, baina liburu honek balio izan dit jende askorekin elkarrezketa oso interesgarriak izateko, ez erantzun itxietera heltzeko, baina bai lagundu dite horri buruz pentsatzen. Memoria de unos ojos pintados, Luis Llaken liburua, kontatzen dulako baita ere biografia bat, eta pertsona horrei egindako bisita batekin hastealako liburua. Papillon. Niretzako oso liburu berezia izan zen. Behar bada, ordura arte irakurtzen nituen gazte literaturako liburuekin konparatuta salto itzela izan zen niretzako, ezta? Hain liburu narratiboa, hainbat abentura, itzalda handia utzi zian, Papillon. Egia esan, klasikoak behar ez dakit irakurri behar diren, baina komeni da jakitea ze ondo idatzi izan den iraganean. Eta horietatik euskaraz ezinbestean esan beharko dut Azurarren gero, ze ematen duena baina askoz liburu interesgarriago da gaur egunerako, eta dena egiten irakasten du, personajeak deskribatu, paisajeak, eta ez dut uste inork idatzi duenik euskaraz Azurarren baino hobeto. Ez dituzte euskaldun guztiek lege eta azurak bat. Eta ez euskarazko mintzatzea ere, zeren erresumak baitituzte diferent. Testuak jazten lagundu diozula, esan du Jonek? Bai, testu asko, anitzak, barruko ahotsak edo barruko berbak. Behin eta berri zentzuten dozuzenak eta askotan diozu, hau, zenbatetan pentsau izen, baina ez dut jakin zelan atara, ez? Torruen hori guztu jatan eri asko, gainera ipun asko diez, eta horren azala iteko, nik zer remonterkarriko tona azalera.
Eta azkenien, disiplina bat landu neban ona ekarteko. Claro, nelako testua gordetzen dituen liburu bateri, ze azalegin, eskuartien badakozu, azkenin sortze prozesua, uste baino politxau izan darako hau dana, ez da? Bai, sortze prozesua, hasi izan, esakintuzun batetik, ez nik izan zer de Monterrein, eta zian, hasiko naz irakurriala, hasiko naz apur bat lantzen, ez? Hemen dakuzuz, ideia hau zan, ez da? Bai, hori ez da... Opari antzeko bat, Jon, bai. Bai, Jone proposatu eztan, azara egitea, aparte bai egitea, opari bat. Serigrafia bat, litografia bat, eta esan batza, ni buruen daukotena eskuz lantzia da. Zuk landu duzun moduen mimos eta modu berezi baten, ni bai ikusten eban, obrak bakarrak izan barko litzaztek ezela, eta danak berdinak egiteko oso gatxa. Eta orduen hasi nintzen lantzen kolore gutxi, zuri baltz eta kolore askotan berbein gendun kolore bilizaren kolore hori, eta horien artiko joko bat planteatu, interpretazio bat egitea, horregatik egin eban abstrakziorako bidia. Zer dago hemen? Zer dagoen hor? Hor argiak eta itzalak eta argiak, argiaren itzalak, kontraste hori dago, idazle bat dago, bera dana baina zu bezara eta gu gara, eta gero dago bere barruko hor kontatzeko dukon injerra, eta beharra. Eta hori ikusten eban izen barzala freskua, izen barzala anitza, eta izen barzala aberatza. Eta hasi ginean, lantzen hainbat eta hainbat lan, horretarako laguntzen eukin eban nire alaba. Eta teknika bai kuriosua, gure notzan eta pinturari berari bai bere izaera, berak enauen moduen lan honetan, ez? Eta, azkenien, amaitu neban, etxeko mikroondasen sartzen pinturak bere burbuiak eta... Claro, testura hori daukalako, ez da? Testura, bai. Eta testura esan niretako referentzia bat, bai, liburuan eta lan egiteko moduan. Egunero sorpresaren baten bate didan pertsona eta oraindik elkar ezagutzen ari gara. Garrantzia nik uste gehiegi esatea izango litzatekela. Agian atrebentziaz baita ere, baina ekarpena esango nuke. Azkenean psikiatria ere bai, badagoela momentuko ezaugarri sozialek eta moralek eraikia. Kasu honetan bai, argi eta garbi, beti hori jazakit. Esandako horretara toki berri batetik bueltatu zaitezkela edo itzuli zaitezkela eta beti ematen dit lotxa apur bat idatzitako hori berria gurtzea, ez? Nik uste dut hori txikitan, azterketa garaitik datorki dela. Nik uste dut irakurle bakoitzak ematen diona. Zenbat idazle, hainbat paper. Unean uneko ezaugarri sozialek eta moralek ezartzen duten horretatik kanpo, normaltasun horretatik kanpo aritzen dena, ez? Eta pentsa, zenbat dauden, zenbat gauden, edo zenbatek egon barko genuke. Bakarra esatea ezinezkoa, azken aldian, Sara Mesa. Hemen aipatuko nuke Virginia Woolfen Gela bat norberarena. Cindy Lauperren Girls Just Wanna Have Fun. Alba duzu, Jo Iturrira, Maritxu. Liburua berabe bai, farmazia beltza esan dugulako, badauka geruza asko dago esaldi bakotxien esan duguna. Narrazio bakotxien zenbate irakurketa posible, baina liburua berabe bai, ez da, Jon? Bai, eta berak... Zen lujo, hau dana? Bai, berak oso ona da, gure egunerokoan ere sarritan egiten dugu lan, gure eguneroko profesionalean, bera handik baloratzen dudan gauzetako bat da guk lantzen ditugun kontzeptuak irudietara eramateko gaitasuna daukala, eta liburua irakurri zuenean oraindik argitara gabe zegoela, berak egiten zian proposamena edo zen euki behar zuela lakartasun bat, gero liburua oso zaila izango zen, liburua reliebea eukitzea adibidez, baina euki behar zuen biztara
barruan eukiko zuen espiritua jaso behar zuen azalak. Eta gustatu zitzaidan, azkenean azal bat delako liburura sartzeko leio bat, edo eskaparate bat, ez? Ez da bakarrik irudi bat, baizik eta liburu barruan daukanaren espiritu bat jaso behar dut. Bere ala ulertu zuen hori, eta 3 koloreren kombinazioko 39 azal ezberdin egin zituenean, gustatu zitzaidan azan marrazki bat zein beste, baina liburuaren espiritua oso ondo ulertu zuela. Epa, kaixo! Kaixo! Gaurkoan Booktuber Boomeko lagunekin dator. Irakurri deten azkenengo liburua zuei erakusteko. Eta irakurtzera animatzeko. Liburua Minan da. Ibrahim Abalde eta Amets Arzaiuzen artean idatzitako liburu bat. Ibrahimak hitz egin eta Ametsek idatzi. Ibrahim Abalde Ginean jaio zen. Baina ez Ginea Bisaun. Ez da Ekuatore Ginean, bada beste Ginea bat. Ginea horrekin 6 herrialdek egiten duten muga. Berak 3 ematen dizkigu. Senegal, Sierra Leona eta Mali. Amets Arzaiuz eta Ibrahima Irunen ezagutu zian, eta Amets Arzaiuzek Ibrahimaren historia jakintzuenean liburu bat egiteko proposatu zion. Liburuak Ibrahimaren historia kontatzen du. Gineatik Europara bidea nola egin zuen. Baina bidea hartzen bat ere polita izan. Egun batean bere amaren dei bat jaso eta bere anaia etxetik alde egin zuela esan zion. Eta Ibrahima zoro moduan bere anaiaren bila hasi zen. Anai txikia beraien hizkuntzan pularrean Minan esaten da. Basamortua gurutzatu, pasatzaile, polizia, milaka gauza gertatu zaizkio Ibrahimari, honea iritsi arte. Liburu oso polita, gogorra, baina gomendagarria. Hemen da kasu ezuekin, Minan. Hurrengo liburu arte! Galdetu nahi zutie, bi artista, bi sortzaile, eta esaten gabiltzena lastasun honetan edertasunaren balioa. Edertasun hori, bilatzen zu, zerbait bilatu egunerokoen? Momentu txikixetan. Ni jon ezautzen dut aspaldi, pentsatu bizon artien horreka badauela, berak ekarten nago hausnarketara, nik ekarten dut bera praktikotasunera ero momentuko bizipen horretara, eta pentsatu flow hori, Jon, hoxe dela. Eta gero gustatzen zaite, bera esaten ari hildotik badauka artisautza lan bat ere badau. Eta abiatzen da oso material sinpleetatik, eta nik uste liburuarekin espirituarekin badatorrela kartoi bat, kartoiaren gainean egina daude, tinta oso sinpleak daude, baina liberean badauka eskua ere ikusten da, artistaren eskua ere ikusten da, eta iruditzen zait barroko testuen espirituarekin bat datorrela, egilaren espirituarekin bat dator, fondoko egia edo taupada bat, artistaren taupada bat badauka, eta hori bueltatzen naiz lehen esan duan, Otzonek oso ondo ulertzen hau personalki, oso ondo ulertu du liburuan zegoena, eta uste dute soineko polita egin ziola. Ze, idazten deunean, nik uste jende asko badaukala kezka ulertuko da kontatu nahi dudana, eta ez naiz esaten nahi ulermen itxi bat, ez? Baina interpretazio jokorako emango du, eta, azkenean gustatzen zaigu norberak ere bere interpretazioa egitea, beste pertsona batek beste nonbaitera eramatea zure lana, eta kasu honetan badao, eta gaina aberazten du barruan gertatuko dena. Zer lortu genezake bertsogintza eta klaun mundua elkartuta? Ane Labakaren eta Beatriz Egizabalen erradikalak antzerkia dugu horren erantzuna. Benetako gertaera batean oinarritutako eta iraultza frantsesaren urte gogorrenetan kokatutako komikia. Adur Larreak ahanzturatik ateratzeko asmotan sortu du Lurbiñoko ohoinak. Feminismoaren bigarren olatu garrantzitsuenean idatzitako eleberria. Hortaz, gizarte arauei dagokienez, nola ikusten dute New Yorken emakumea eta emaztearen itxura? Idatzi nahi duenaren kezka uste dut izango dela argazkia sortu zenean pintorek zeukaten berbera, ez? Alegia, hemendik aurrera eukiko ditugu txatak edo inteligentzia artifizialak, testuak gure nahieran idatzi ahalko dituztenak. Orduan, nola idatzi aurrerantzean sormeneko lanak izan novelak, narrazioak, poemak, zein antzerkiak,
makinak edo adimen artifizial batek guk baino hobeto egingo duenean, ze marka utzi, nola sortu gure ahots propioa eta nola utzi inpronta bat irakurlearen zeran, nola ikusi sormen lan horren atzean egile bat, pertsona bat dagoela.